Hemen dagoen kontua eta oso integral izan zen basurtun gertatu zenarekin, basurtun gertatu zen momentuan. Ba, el lema izan zen auzokoena, terrible izan zen, ez dezagutela aldatu. Ez dezagutela aldatu. Kuriosoa da nola, gure bezalako gizarte bat, non. Non, erlijioari inolako importantziarik ematen zaion. Gut euskagun, noso erlijiosoari izan gara, ez da? Baina, momentu honetan, erlijioaren praktika oso gutxitua dagoen, oso zirkularizatua dagoen, orduan gu bagoaz eta zaten dugu ez dezagutela aldatu. Badute, azken finean, sinesmen bat. Sinesmen hori garatzeko oso importantea da, okin ditzatela tokiak izan daitezela alden eta dignoenak, eta orduan hori izan behar da erantzun behar. Eta politiko ez egiten dute, honen horren izaten dira, beti egoten dira, beti adi, euri manifestazioaren buru jartzeko. Nik uste dut hankasartze bat, ala. Hankasartzek edarri bat, ala, zonelako kontuak hitz egin behar dira, eta beste hainbat zerbitzu jartzen den moduan, nahiz eta gustatu ez, eskubide badauka hiritar kopuru batek, hori ipin egin behar da. Ezken finean, nor zara zu ekiditeko edo pertsona bati galerazteko berak duen sinesmena.